Neska mutilen garapen integralaren alde egitea eta horretarako funtsezkoa da nortasuna estereotipo sexistetatik atgaratzea. Justizia zein zaintzako etikan berdintasunezko harremanetan eta poterearen erabilera parekidean oinarritatu gizartea irekitzea. Estereotipotatik at, estereotipo hoietan murgilduta gaude, denok, emakume zein gizonak hortxe hor aritu gara, hor ikasi dugu eskoletan, gizartean, familietan, eta ez gara konturatzen, horretan murgilduta gaude. Oso zaila da horregatik hortik ateratzea. Orduan hori da erronka, azken finean, bai.